walked away. Guess no one noticed that we were missing. You held my hand. Don't tell me you didn't feel it shake. Two doors in the signage. We took the one that said nothing to declare. Not easy to know how much it's worth to keep on moving. 'Cause I never planned to fall in love with you again. I never dreamed to hold your hand in mine again. And soon we got back. Is this where we kissed for the first time? Then I saw my sister die. Didn't find the time to say goodbye. My biggest regret, I guess we all take these things for granted. All those people crying, waiting for the chance to show they care. 'Cause I never planned
Egunon eta ongi etorri guztioi. Gaur Euskal Herria Bildu Bizkaiko kideok beste mugarri bat jarri dugu bidean. Jada, hamarkada batez luzatu den proiektu politiko honetan, beste urrats bat emateragoaz zuzendaritza berriaren aurkezpenarekin. Gaur, herrialde mailan prozesu kongresualaren beste etapa bat ixteragoaz. Hurrengo 4 urteetan norabidea markatuko duen inflexio puntuan gaude. Y esto no es poco. Hoy vamos a dar un paso más para saber la dirección y las prioridades que tenemos que marcar en este proyecto conjunto que es EH Bildu Bizkaia. Honelako ekitaldiak aukera ona izaten dira. Euskal Herria Bildu den proiektu honen hastapenetan parte hartu zeurien hainbat pertsona ikusteko. Eta baita be, denborarekin proiektura aurpegi berriak batu direla ikusteko. Porque Euskal Herria Bildu tiene mucho de eso. Es un proyecto político que cada vez aglutina a más personas a nuestro alrededor. Un proyecto político muy diverso, como lo es nuestra Vizcaya. Todas sabemos que Vizcaya no existe, que no existe una única Vizcaya. Dentro de este territorio existen realidades, necesidades y ritmos muy diferentes. Y esto es lo que vamos a hacer. Acoplarnos a este proyecto político que va a tener que responder a todos esos ritmos y a todas esas necesidades diversas. Y este además ha sido un proceso atípico, ya que lo hemos hecho en mitad de una pandemia, todo ha sido atípico este año, pero aún así hemos demostrado que tenemos una comunidad cohesionada y con ganas de participar en las decisiones que hay que tomar. Horregatik, lehenik eta behin, zorionak guztioi. Zorionak prozesu honetan parte hartuz, gure proiektu politikoa bultzatu eta indartu duzuen guztioi. Izan be, oinarrien parte hartze zuzena, Euskal Herria Bilduren elementu garrantzitsuenetarikoa dela ezin dugu ukatu. Hausnartu, eztabaidatu eta erabakitzea gure praktika politikoaren muina izan da. Horrela izan da azken 10 urteetan eta horrela izaten jarraituko du. Zalantzarik gabe, etorkizunean be. Eskerrik asko, gaur hona hurbildu zarien guztioi. Egun ondan hori, Beata Izaskunek esan dozkuen moduen, gaur hilabetez luzetu den prozesu kongresuala zarratzerago ez herrialde honetan. Eta Bizkaian zuzendaritza talde barria daukagu. Erronka asko daukaguzelako aurretik, eta zeregin guzti honek egingo doguz zelanez, indarrez eta ilusinoz. Bilduren hasieran, han alien gendun indar eta ilusino bardinegaz. Gaur aurkeztuko dutzu egun taldie 3 andraskok eta gizonezko bik osatuko dabie eta eurekin batera bidelagun izango dabien mai politikoe. Bakoitza Bizkaiko bastar bateko da, bakoitza beren personalidadiaz, bakoitza beren eiteko moduaz. Eurek Euskal Herria Bilduren Bizkaiko historizi idatziko dabie datozen urtiotan geuk EH Bilduko komunidadie osatzen dugunekin batera. Guk idatziku, baina batez be bultze engotze eurei historia hori letra zuzenaz, artesaz eta dotoriaz idatzi deizien. Porque ya está. Ya ha llegado el momento. ¿Cuántas veces os han dicho, o nos hemos preguntado a nosotras mismas, Bizkaian ser? ¿Qué pasa con Vizcaya? Porque Vizcaya no es fácil. Vizcaya es grande, Vizcaya es diversa, Vizcaya tiene mucha personalidad, por tanto es mucho el trabajo que tenemos que hacer. Pues bien, aquí estamos. Zalantza barik inflexio puntu bet da gaurkue. Euskal Herria Bilduk 10 urte betetzen dauzen urte honetan, jauzi garrantzitsuek emoteko prest dau. Hamarkada luze honetan erakutsi dugulako egon garan leku guztizetan beste modu bat daukagula egiteko. Bizkaia ulertu eta Bizkaia egiteko beste modu bat daukagula.
Hoy marcamos un punto de inflexión en la trayectoria de este proyecto político en Vizcaya. Durante la última década hemos trabajado de manera incansable desde los pueblos, desde los barrios, desde todas las instituciones en las que hemos participado. Una Vizcaya que a todas luces es clave para nuestro proyecto político. Gauzak asko aldatu diez azken 10 urteotan, 10 urte baino ez esanez ekin gentzen kongresuai, eta oin datorren hamarkadiai begire gauzia. Baina indartzu gauz, apaltasunez, baina sendo, oso sendo, eta inoz, inkluso arrobe bai. Baina batez be, pres gauz, aurretik datorkun horri aurre eiteko pres. Igo daitezela ba, Bizkaiko mai politiko barrizen kidiek. Sandra Llano, Alternatibako ordezkaria. Iker Raona, Eusko Alkartasunako ordezkaria. Paul Laka, Sortuko ordezkaria. Bea Ilardia, Bizkaiko Batzar Nagusietako bozeramailea. Asier González, Bilboko arduraduna. Raquel Goñi, Bizkaiko Koordinazio Guneko arduraduna. Arantzi Sarasola, Hiriguneko arduraduna. Andrea Bosch, Bizkaiko Komunikazio arduraduna. Arkaitz Unzueta, Bizkaiko Antolakuntza arduraduna. Naia Sanz, Bizkaiko Udalgintza arduraduna. Itaskun Duke, Bizkaiko arduradun instituzionala. Eta Asier Bega, Bizkaiko arduradun politikoa. Banakaz, zenatoki honetan, Euskal Herria Bilduko ordezkari bozeramaile dugun Maialen Iriarte. Egun on guztioi. Gaur nire seme gazteenaren urte betetzea da. 15 urte. Eta esan diot hona etorri behar nuela. Eta esan dit, eta ze egiten duzu bezalako donostiar batek Bilbon? Eta esan diot, begira, nire aitak esaten zidan, geroztik San Mamesen gutako askok kantatu duguna. Ei, gu euskaldunak gara. Euskal Herrikoak. Eta horixe, gu euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Eta mutilatu nahi dizkiguten mapen aurrean, guk 7 lurraleko Euskal Herria aldarrikatzen dugu. Bilbotik Maulera, Baionatik Iruñera, Tuteratik Lizarrara, Donibane Garazetik Donostiara, datorren Euskal Herriko mapa hori aldarrikatzen dugu. Beraz, horregatik, gaude gu guztiok gaur hemen. Eta Bizkaitik mezua Euskal Herriari. Euskal Herria Bildu baita, azken hauteskunde guztietan, baita duela urtebete uztailean egin genituetan ere, behin eta berriro eta etengabe gora egiten ari den indar politikoa. Beraz, herri honetako emakume eta gizonek gero eta argiago ikusten dute herri hau eraikitzeko, herri hau haundi egiteko, herri hau emakume eta gizonen arteko berdintasunean eraikitzeko, herri hau privilegiorik gabe eraikitzeko, Euskal Herria Bildutik eraiki behar dela herri hau, ezkerretik eta soberanismotik eraiki behar dela herri hau. Oso argi dute eta gero eta jende gehiago da argi daukana hori horrela dena. Eta horretan jarraituko dugu. Izan ere, gogoratzen balin baduzue, lehen Jasonek eta Idurrek esan dutenaren arira, ezta? Bizkaia. Begira, Imagarrastatxu hemen dago, Durangoko alkatea, eta Arrigorriagan alkatetza daukagu, eta Galdakaon alkatetza daukagu, eta erakusten ari gara Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonek
beste erabatera gobernatzen dakigula. Herritarrekin eta herritarrentzat gobernatzen dugula. Herritarrentzat, baina herritarrekin gobernatzen dugula, galdetu egiten diegula herritarrei zer nahi duten etorkizunaz, guk galdetu egiten diegula herritarrei. Nazka eginda nagoelako herritarrak alderdi politiko batzuei gertatzen zaien bezala molestatzea. Guri ez digute molestatzen, guk herritarrekin eraiki nahi dugu herri hau. Herritarrekin batera, beraz, herritarrentzat bai, baina herritarrekin betik gora egin behar dugu herri hau. Eta ez edo nola Inigo Hernando Galdakaoko alkateak esaten duen bezala, ez dugu Bizkaia berde ilun bat, nahi dugu Bizkaia berde argi bat. Eta berde argi horrek esan nahi du emakume eta gizonek aukera berdinak izango dituztenak. Esan nahi du langileek baldintza duinak izango dituztenak. Esan nahi du gazteek beraien bizitza proiektuak garatzeko aukera izango duten Bizkaia bat nahi dugula, Euskal Herri bat nahi dugula. Esan nahi du erretreta hartu dutenek beraien jubilazio soldata miserableekin bizi beharrean gutxienik 1.080 euroko pentsioa aldarrikatzen dugula beraientzat guztientzat, herri hau eraiki dutelako, herri hau onaino ekarri dutelako eta merezi dutelako lana egiteari utzi diotenean beraiek ere bizitza duin bat izatea. Hori da besteak beste hemendik eraiki behar duguna eta lortzen ari gara eta egiten ari gara. Eta zentzu horretan, ni oso pozik nago kongresuak, ondaino ekarri gaituen kongresuan, sekulako ilusioa aurkitu dudalako Bizkaiko herrietan, sekulako ilusioa etorkizunari begiratzeko, sekulako ilusioa ponentzia politiko bat lurrarazteko eta lurrairatze horrekin hain zuzen ere beste jendarte bat antolatzeko gaitasuna ikusi dudalako. Poztu naiz eta zuek badakizue zuetako batzuekin hitz egiteko aukera izan dudelako, hori horrela gertatu delako. Pozten naiz gainera, zuetako askorekin zurito bat edo txakoli bat ere jokoan jarri dudalako pandemia bukatzen denerako. Eta ez zaitazten, eta hartuko dugu, eta ospatuko dugu egiten ari garen guzti hau seguro nago. Bizkaia Euskal Herriarentzat estrategikoa izan da. Bizkaia Euskal Herriarentzat estrategikoa da. Eta Bizkaia Euskal Herriarentzat estrategikoa izango da. Eta hori oso argi daukagu Euskal Herria Bildun. Horregatik Euskal Herria Bilduko emakume eta gizonak badakigu Bizkaia ere irabazi egin behar dugula. Auzoz auzo, herriz herri, herritar bakoitzarekin egonaz, Bizkaiak ere ezkerretik eta soberanismotik eraiki behar duela. Horrek emango duelako aukera berdintasuna, horrek emango duelako gizarte justu eta duinago bat. Lo tenemos muy claro, clarísimo. Para Euskal Herria Bildu, Bizkaia es un territorio estratégico. Lo ha sido, es y lo será. Es importantísimo que los hombres y mujeres de Euskal Herria Bildu trabajemos en cada pueblo, en cada barrio, con cada hombre, con cada mujer de Bizkaia. Y entre todas construyamos esa Euskal Herria que queremos, porque esa Euskal Herria va a ser más justa y porque en esa Euskal Herria todas y todos vamos a caber mucho mejor y porque en esa Euskal Herria, desde luego, no va a haber ni privilegios, ni va a haber gente que se presenta a una OPE y de repente se entera que otros han tenido más oportunidades, ni va a haber diferencias del tipo que estamos viendo una y otra vez. Una Euskal Herria justa y digna para todos y todas. Badakizuen bezala, nik askotan nire hitzartzeak amaitzen ditut esanaz, gurea askatasuna da. Gurea askatasuna da esaten dudanean, hain zuzen ere, orain esan dudan hori guztia esan nahi dut. Gazteentzako librea eta askea izango den herri bat. Adina dutenentzako eta herri hau aurrera atera dutenentzako librea eta askea izango den herri bat. Langileriarentzako librea eta askea eta eskubidez gainezka izango dugun herri bat. Emakumeok edo LGTB kolektiboetako emakume gizonak, pertsonak zapalduak egongo ez diran herriak. Herri libre bat nahi dugu.
Horregatik esaten dut, gurea askatasuna da. Gora Euskal Herria Bildu, gora Bizkaia, eta herri hau irabaztera goaz. Eta orain, zuekin guztiokin, Asier Vega. Bueno, hain altua ez naiz, así que konponduko naiz. Egunon guztioi eta eskerrik asko. Eskerrik asko gaur hemen gurekin egoteagatik, Bizkaiko zuzendaritza berria aurkezten dugun egun honetan. Oso importantea delako guretzako zuek hemen egotea, baina Jasonek lehen aipatu duen bezala, hemendik aurrera zuen babesa sentitzea, beraz, zuzendaritza guztiaren izenean, eskerrik asko. Nire aurretik 5 emakumek hitz egin dute, 5 emakume feministak. Kriston plazerra da zuekin beti horrelako ekitaldi bat partekatzea, baina erronka itzela nirea, zuen ostean maila ematea. Beraz, saiatuko naz, baina ez kontutan izan aurretik maila oso altua utzi dutelako eta. Eta Idurreren berbak entzuten egon nazenean, gogora etorri zait anekdota bat. Orain dela 10 urte, Bildu koalizioaren lehenengo aurkezpen publikoan, Krusalen, egin genuen aurkezpen horretan, aretoa topera zegoen, beteta zegoen, eta hor Bizkaiko delegaritza bat, zabal bat, zegoen, eta bertan Idurre eta biok. Bertan ezagutu genuen elkar, inoiz egin aurretik berbarik egin, eta gogoratzen dut zelako urduritasuna geneukan, eszenatokira igotzeko, baina batez ere zelako ilusioa geneukan. Eta 10 urte eta gero hemen gauz berriro, eszenatoki batean, baina urduritasun gutxiagorekin, esango neukenik, baina ilusio berdinarekin, eta hori benetan postekoa dela. Postekoa dan bezala, gaur hemen hainbeste aurpegi ezagun ikusteak. Aspaldiko lagunak daude hemen, baita lagun berriak ere bai, eta Bizkaitik etorri zareten, Bizkaiko txoko desberdintatik etorri zareten zuen pertsona guztien aurpegiak ikustea. Izan ere, azken 10 urte hauek ere horretarako eman dutelako. Batzuek kontrakoa pentsatzen badute ere, politikan lagunak egiteko aukera badagoelako. Eta hori beti da postekoa. Gaur hemen Euskal Herria Bildu Bizkaiaren komunitatea batzea zen helburua, hain anitza eta desberdina den lurralde honetako bilkideak batzea, eta hemen, zuen aurrean eta zuen babesarekin, Bizkaiko zuzendaritza politiko berria aurkeztea. Una Vizcaya que es tan diversa como amplia. Una Vizcaya en la que caben muchos matices, muchos puntos de vista y formas de ver el mundo y el entorno. Una diversidad que también se ve reflejada en esta nueva dirección política que hoy presentamos ante vosotras y vosotros. Hain zuzen ere, orain dela hamarkada bat, Bizkaian jarri genuen proiektu politiko honen hasia. Eta harrotasunez, esan behar dugu, harrotasun osoz, azken hamarkada hau benetan emankorra izan dela Bizkaian Euskal Herria Bilduren komunitatea osatzen dugun pertsonentzako. 10 urte baino ez dira igaro, subjektu politiko bat eraikitzen hasi ginenetik, hurbiltasunetik, elkarlanetik eta empatiatik egindako lana izan da gurea. Eta hori nolabait, urte hauetan eman ditugun urrats garrantzitsuen oinarria baino ez da izan. Una década se puede hacer muy larga, pero creo que acierto, que para las personas que conformamos este proyecto político el tiempo se nos ha pasado volando. 10 años de aciertos, de fallos, de tensiones, de momentos felices y de otros no tan felices. Pero sobre todo 10 años que han servido y han dado para mucho. ¿Quién nos iba a decir hace 10 años que íbamos a ganar tanto espacio en eskualdes como Arratia o Egouribe?
¿Quién nos iba a decir hace 10 años que íbamos a estar gobernando en Galdakao, en Durango o en Arrigorriaga? ¿Quién nos iba a decir hace 10 años que íbamos a tener alcaldesas de Euskal Herria Bildu en Sopela, en Bakio o en Lemoa? Eta nork esan behar itxigun guri, Euskal Herria Bilduren diskurtsoa eta planteamenduak horrelako indarra eta ilusioarekin helduko zirela ona, Bilboko, Bizkaiko, eremu urbanora, Bizkaiko hirigunera. Azken hamarkadan, Bizkaia asko aldatu da. Itxuraz hegemonikoak ziren ideiak aldatzen joan dira, eta Bizkaiarekin batera, Euskal Herria Bildu ere aldatzen joan da. Bizkaia anitz honi begiratzen dion Euskal Herria Bildu da gurea. Bereziki, ona, hirigunera. Hemen ere, gure plantamentuak errotzen eta indartzen ari dira. Izan ere, etorkizuneko Bizkaiak dituen erronkak ezinbestean hemendik pasa beharko dira. Bizkaiko hirigunetik, Euskal Herriko hirigunetik. Gure egiteko moduak, gero eta jende gehiago batzen du. Bizkaia egiteko beste leloak esaten duen bezala, Bizkaia egiteko beste modu horrekin, gero eta jende gehiagok konektatzen du. Baina lortutako emaitzak ez dira kasualitate hutsa. Emandako urratzen eta egindako lan gogorraren ondorioa baizik. Eta bai, aurrera goaz, pausoz pauso, gero eta leku gehiagotan Euskal Herria Bilduren proiektua indartuz goaz. Hurbiltasuna, zintzotasuna eta ardura iparrorratz dugularik. Ondarru, Lemoa, Igorre, Elorrio, Durango, Galdakao, Arrigorriaga, eta beste hainbat lekutan ondo gobernatzeko gaitasuna erakutsi dugu. Bilbo, Alonsotegi, Gernika, Santurtzi, eta beste hainbat lekuetan oposizio eraikitzaile eta sendoa egiteko daukagun gaitasuna erakutsi dugu. Baina batzuetan, zein besteetan, herritarren bizitzak hobetzeko helburua erdigunean jarrita. Porque, sinceramente, creo que todos los logros que hemos conseguido hasta ahora tienen mucho que ver con la manera en la que surgió este proyecto político. El nuestro ha sido un proyecto tejido entre diferentes, que nos ha servido para llegar a acuerdos también con otras sensibilidades políticas. Y el nuestro es un proyecto político que se basa en la escucha activa. Bizkaia egiteko beste modu bat da gurea. Herritarrei entzuten egiten dugu guk herrialdea. Herritarrei hitza ematen egiten dugu guk Bizkaia. Y Durango es un claro ejemplo de ello. Ante quienes quisieron ponerse de perfil, Ima y todo su equipo de gobierno decidieron ponerse a trabajar y realizar una consulta popular sobre un asunto que afectaba directamente a la vida de las durangarras. Ima, zorionak, zorionak. Zorionak porque habéis dado un claro ejemplo de lo que es gobernar por y para el pueblo y responder así a las preocupaciones de las personas que viven en Durango. Izan ere, Euskal Herria Bilduk argi dauka, herritarrak pertsona helduak direla, eta instituzioetatik pertsona heldu bezala tratatu behar zaiela. Herritarrei zuzenean eragiten dieten gaietan hitza eman behar zaielako. Demokrazia ez delako soilik lau urterik behin bozka ematea. Demokrazia, Durangon erakutsi diguten bezala, beste gauza handiago bat delako. Por eso, desde Euskal Herria Bildu, creemos que es posible otra forma de construir Bizkaia, respondiendo a las necesidades de las personas, pero sin apartarlas de las decisiones importantes. Porque las instituciones no son de quienes están en el gobierno en un momento concreto. Las instituciones son de la gente. Instituzioak herritarrenak dira, eta herritarren zerbitzura egon behar dira beti. Oraindik, ulertu nahi ez dutenak, hortik ere baldin badaude be. Zintzotasuna, gardentasuna, gaitasuna, konpromisoa eta ilusioa. Horrek guztiak ahalbidetu du gurea Bizkaian gorantza doan proiektua izatea. Etengabeko gorakadan. Eguneroko lanak fruituak ematen duelako gobernuan gauzen herrietan. Oposizioan gauden herrietan ere bai, baina beti
kalean egiten dugun behetik gorako lana ardatz dugularik. 10 urte baino ez, hori izan da, Euskal Herria Bilduren azkenengo kongresuan erabili genuen leloa, 10 urte. Y si en tan solo una década hemos conseguido crear un sujeto político, convertirnos en la principal fuerza de la oposición en Vizcaya, gobernar en municipios clave y alcanzar objetivos que nadie esperaba, imaginaos lo que podemos hacer a partir de ahora. Estamos en un momento en el que nuestro proyecto político está bien enraizado y se está fortaleciendo cada vez más en Vizcaya. Por eso, tenemos que ser conscientes de que estamos en un punto de inflexión, en el que tenemos todo por ganar. Es el momento de dar un salto cualitativo. Es el momento de dar pasos hacia una Vizcaya más diversa, más justa y más solidaria. Una Vizcaya en la que ataques homófobos y machistas como los acontecidos la pasada semana en Basauri no tengan cabida. Asko daukagu irabazteko. Gero eta gehiago gara. Gero eta gehiago izango gara. Biba zuek eta gora Euskal Herria Bildu!